Kasu honetan, ez, daukaguz. X untzi, untziak dira X, eta oioak dira I. Bale? Beraz, orduan. X gehi I, bakoitza daukonez buru bakar bat, egon godi hortik igual untzi batzuk, bi burukin, baina... Ota behatzi. Eta gero zenbat hanka? Oioak ditu lau hanka? Ez dut zabardin. Osa, ezaten baduzu untzia direla ekizak. Bai, baina ipini behar duzu. Ze gero identifikatu behar duzu ekiz eta I. Bai, bale. Alde izango da ziren, bi ekiz lau egi. Hemen, lau ekiz gehi bi I berdin laro eta mabi. Bale? Eta horrein, nahi duzuen metodoa. Berdin laburketa metodoa dugu egingo. Zuek ez duzu beti, no pasa nada. Baina ikusteko zelan egiten diren beste metodoak, nik ingot, ordezkate metodoa. Ordezkate, ordezte, bale. Horretarako, azkatzen dugu hemen, eta ez ikor eta ez behian, hemen, I eta X solte daudelako. Bai? Zein azkatuko dugu? I edo X? X. I. X. X berdin. Ogeta behatzi, keni. Bale? Andrea, ipiniko bestea grabata aukadana, eh? Horren, ez duzutako petu behar, bale? Horren, ekiz, hori. Horren, horreztuko dugu bestean. Beraz, lau bider, ekizaren balioa denez hori, ogeta behatzi keni, gehi, bi, berdin, laro eta mabi. Tamen garatu. Bale? Lau bide dago eta behatzi? Ez? Hogeta mazei, iruburuko, lau bide erbi sortzi, gehi iru, amaika. Ken lau i, gehi bi i, berdin, gara hogeta mazei. Beraz, hemen, minus bi i, geratzen dira. Laro eta amabi, ken egun da mazei. Zer bat da horrek? Minus hogeita lau. Beraz, minus bi i berdin minus hogeita lau geratzen dira. Beraz, i da minus hogeita lau zati minus bi. Hau da, amabi. Bale? X amabi bada, digo, i amabi bada parkatu. Minus amabi ez, amabi. Minus hogeita lau, zati minus bi. Bale? Bai, parreko, tamen ez da ikusten ondo. Eta horan, i. Amabi bada, x. Ken amabi, izango da, amazazpi. Beraz, erantzuna, amazazpi untzi, eta amabi oio. I atartzen dugunean, eduten dugu horra. Bale? Bale? Ulertu da? Bale?